Andramari dantza taldearen 70. urteurrena ospatzen gabiz aurton, eta urtean zehar ekitaldi ezberdinak antolatu dugu. Euren artean, datorren maiatzaren 17an, alboka eguna ospatuko dugu. Euskal Herriko albokarien topagunea edo izango da. Eguerdi dantza 12etan, Itxeko plazan, lagun dugun Manu Ojenolaren liburuaren aurkezpena izango da. Liburu hau aurkeztuko da eta eskuragarri edukiko daude edozein nahi dabenak. Mariano Barrenetxeak jasotako paper eta material guztietan oinarrituta egin dudan liburua albokari buruzkoa. Andramari dantza taldearen historia ere idatzi eban Marianok, hori ere badator. Gehi Galdakao herriko musikariak eta bertsolariak ere aitatzen dira. Hortik aurrera, kalejira, gerri baskaria, kontzertuak eta dantzaldiak izan ditugu. Beraz, albokari sarienok, dantzari sarienok, musikari sarienok, musikazale, dantzazale sarienok, festasale sarienok, gonbidatuta zagoze maiatzaren 17an Galdakora etortera.